Sorien eta rock, ongi etorriak gure etxera, beste azte betez. Ahi. Eta plazerra, hor zuei gizatea, eta biteli, zuri de hor. Indar berrituta etorri gara azte burutik, eta ba, hemen txaukau aztelen vegano bat, berri bat aurretik. Aztelena, esateak inekoa. Pero, bueno, gorko errezeta ikusitak uste da. Gaur, vegano uneko egun. Adar, segia da hemen, oin, itxeiten, onga, batzutan barazki jaleak atatzen zaizkigu, zesnekiak eta sartzen ditugu, baina gaurkoan, eguneko egun vegano egingo dudan errezeta, eta bai, Patrekin legunean botazi dan, ez? Bola batzuk ikusi ditutin bar dituzula da. Ba, bai. Gaur da eguna. Gaur da eguna, eta ingo iluna, harto beltz eta barazki horlako bola batzuk, eta gero, perretxiko saltza batekin lagunduko dio. Baina niri ere, emango diot, ikutu bereziat, gaurkoan, koko esnea erabiliko dolako, orduan, ez da izango betiko, hori da. Koko edari vegetala. Ez da izango betiko pertsiko saltza. Nola ingo dudan? Oin esango izan. Barazkia laukitan moztu, labeko erretilu batean jarri, eta ordu erdiz 200 gradutara erregozi. Artabeltza garbitu eta uretan egozi 20 minutuz. Gorde. Gero, batuko ditugu barazkiak eta artabeltza, horri botako dugu lio, eotua, piperrautza, txitsirio irina eta kuminoa, eta ordu erdiz oskaioan sartuko du. Bola atzuk ingo ditugu, honekin, irinete pasa eta frigitu ingo ditugu. Gero, pertsiko saltza bat ingo dugu, non baratxuri atalak eta kipula txigituko dugun, hori erregozi, gero pertsikoa bota, koko edaria botako diogu, eta egozi ondoren birrindu eta listo. Lagungarri moduan, azal hori egozi pixka bat. Eta orduan aurkezteko garaian izango, ez da izango saltzan, saltza pixka gaineti botako diogu lan, zikintzeko, baina izango dira gehiago, hola, mukaduan jateko bolak. Hola, falafelak edo, ez? Izango basien bezala? Bai, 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 azkenean, bai, irinetik holan frijituta joango bitu, baina, bueno, ez da beste munduko ezer. Lagungarri moduan, daukazuen barazki, edozin barazki, baita arroza, baita pasta, nahi duzuen erabili aldu. Nik, kasuntan, azal hori ban daukan etxian, hori, zatitu dut, eta ingo duguna hemen, lurrunetan egozi, eta ero nahi izan ezkero, ba, salteat ingo pixat. Eta oin esan dagoa, urrengo atala izango da, ba, kipula bat, alberginia eta zenaria laukitan moztu, eta 200 gradutan labean ordu erdiz egitea. Orduan, hau emoztenoa. Oso, no, da, kurisitatez lioa zetako erabilibiozu izango zu? Arrautza funtzio ingo du. Gero, hau izango da, bolak egiten ditugunean lioa bakizu, gero, ezetasuna izaten badu, eotuta badao lioa, horrek egiten duguna da, holako, ma, muko santzeko holako, muko mukien antzeko zerbait, eta bildu egiten du. Eta txitsirio irinakin eta honekin, ba izango zen, ba haragi bola batzuetan ero, arrautza botatzea moduan. Ba, hori da, beraien lanak asunda. Oso ondo. Zuk, bakitzola niri bitxia pentsau jat, bakitzu lioa, hau, asia danok ezagutzen duguna ez, kozinatzeko eta, bueno, erabiltzen dana. Eta lioa erropan tela, ai. Landare berdinetik. Berdina da, ba, ai. Ba, be, nik erak izen. Eta gauzia da, asia, erderaz linaza, hemen lioa. Hori erabiltzen dela, ba, uk jateko eta, ba, bueno, holako prestakuntza desberdinak eiteko, zukaldaritzan erabiltzeko, eta gero bestia, erabiltzen da zurtoinetik hartzen da. Ai, zurtoinekin... oso zuntza asko daukala, oso aritzua, egin da. Hori da, eta beraz, ba, oso aritzua da, ba, ari seitzen da bela, da tatela bilekatzen dela. Hori ez izin, Kristo horretik 7000 urtean Egipton itxen, eta tela hori erabiltzen da, bueno, erabiltzen zen momifikaziorako, itxasontzixen honek belak eta iteko, erropak eta jantzixak be josteko, zan tela bat asko erabiltzen zena. Baina, baina, bueno, gero, lio hasien erabilera gehiago da gaur egungua. Osa, jaki moduan ero elikaduran erabiltzen dut. Bai, hori da, asko ez beberrexagoa, ez? Eta, bueno, ba, egisa da, erabilera desberdinak dituela, lehen ikusten zein gehiago belarden detan, baina geroz eta gehiago ikusten da bai supermerkatutan eta. Orduan, jaten da, bai, arrautzan funtzioa egiteko lan eotuta, lehen gogurien bai beste astelen vegano baten, erabili nauen nik saltza bat loditzeko, bai, oran, lan birrinduz. Zetan erabiltzen da holan granolatan eta ba, jogurtakin zerbitzatzeko. Zue, negarrez igor. Muzio, notin ez. Piskat kamutsa da labana eta orduan, bueno, ba, kamutsa goten denean labana, hori gertatzen da. La, ez du ondo kipula mozten eta kipularen begi, ur guztia begitar etorre zait eta bai. Pelikula bat iteko momentu, oin nao, haber zerbait txarra gertatu behar da eta berriro gertatuko!
Ez, aktore moduan. Ez, teatreroa zara. Bai, bai. Bueno, ba, honek aukitzen da oso aberatxak die, honek asixak. Bai. Eta normalian aukitzen da zuntza pila bat, 100 gramoko 30 gramo zuntz, eta proteinan bebai oso aberatxak die. Dauke, aragisa bezain beste proteina. 100 gramoko 18 gramo proteina. Gauzia da, zenbat gramo jaten dituzun, ez? Honek elikagaixak, ba, azken aldixan saltzen die, super elikagai bezala. Eta esaten dabe, jo, baina izke daukie, aragixak bezain proteina beste. Baina aragixena jaten duzu, ba, 200 gramotxo oiasko papar bat, edo txuletatxo bat, edo ez dakit hamburguesa batzuk, baina lio hasien 100 gramo jateko... Janin behar die. Janin behar die, ez? Normalia, ba, imaginatzen duzu, hemen, ba, zigorrek botakotza, ez dakit, bi iruko jaraka da, hau da, 30 gramo, edo, gutxi gora bera. Bi, bai, gutxio, 20 gramo. Zer bat pertsonan dako izango da, hori? Bai, bai, aher, azkenean, erotu, ba, ez? Gaur egun bitu, legunean irakurri nor reportai bat oso indezgarrian, honi izate zen, ba, gaur egun, gaude dana hipervitaminatuta. Dana, jente guztia suplementazio gertzen ari da. Ja, bueno. Eta, a ber, egia da, behar bat daukazu, ez? Ba, ez dakit, ba, urdun zaudelako, ero burni aldetik, ero berez, ez? Berezkoa daukazu, ez daize vitamina gutxeo, ero? Baina, gaur egun, danetik daukagu jateko, eta teorian ez dauko inungo gabezirik. Eta dana, jendia hor dabil, ba, ez da, uste dute, osasuntxo gaudela. Hartu eta suplementazioak hartzen, dartzen, eta horrek ez du esan nahi, behar dugunik, ez? Eta orduan, bueno, pixkat, burua erotzen nahi zegoela. Dana, nik uste, ondo jaten badugu, danete jaten badugu eta hori, eskaita zen hartu. Eta profesional on batek gomendatzen dutzuna bakarrik hartu didala, ez? Eba duz gero beste profesional batzuk, bueno, gure taldera nian ez dugu esango nori, baina pasauza nahi dala gutxi, ez? Ba, dietistara joan, eta ba, dietistak berak esaten zegoen, bera etzala dietista, etzala nutrizionista. Bera aratago da, zegoela, hortaz aratago. Unibertsitatera etzan joan, ez? Da, etzau, oza, ez hauen metodo zientifikoa jarraitzen, beste ikasketa batzuk jarraitzen zitun, eta orduan saltzen zegoen, ba, holako, ba, suplementazioa. Tramankuloa jarri zion, tramankulu horrek hartu eta tramankulu horrek esan zion zeukan guztia, hau da kasu, hau gehiegi, hau gutxiegi, hau kendu behar duzu, hau sartu behar duzu, eta makinatxo batek esan dagoa, pipipipi hori pelikuleta moden argitxoakon, plin, eta idatzi eta antza, bueno, bagero, dieta jarri ziona, ezala personalizatua, baizik eta bazeuk, nabaritzen zan antzen, ikusten zan, bueno, ba, hogeita beratzi urteko gaztean dako, egin dako, dieta berezea, eta pum, hori mantziuna, eta... Eta aurrera, berez, bueno, ba, profesional baten gana joan, eta arrek, ba, ingotzu aholku hona emon, elikagai osasuntxuak jatia, kirola itxia, eta, bueno, ba, ondo ibiltzea. Ba, eta lehen gure esatea, lioa, kasen nire, interesgarria da, ba, bueno, ba, akizu, barazki jalentzat, eta azken nire, omega iru pila bat daukalako, eta omega irua, ba, normalian beti itxas hartzen du izokina, eta horrekin identifikatzen du, ba, bueno, ba, lioak, ere, piloa dauka, ordan, bueno, interesgarrian zerbait, eta sartu alduzuna, zuen elikaduran, nahi zen, baina kiloka esan, dena txarra da. Hori, jogurtakin apurtxo bat, eta talako, golako errezteta. Granola bat eintzazu eta botai zuen lioa nahi beste. Gero, entzala bat iganetik, gero, nahi zuen. Hori, esaten zuten gainea, garantzitsua dela, olako gauzak asiak eta, baina nahi desan, sesamoa eta olakoak. Asian jatea, ez duela maten asko, gero, komuneti bera berri joten dira, forma berdinak. Orduan, eotuta jan behar dala. Ez duzula ezebe barneratzen. Zure gorputzak ezuela barneratzen. Orduan, garrantzitsua dala, olako asiak eta ereltzen baitu, eta esatu, ba, oso ona da, bai, baina bere dena zurgatzeko, bere onura guztiak, gomen izala eotuta jatea. Oso gomen da garria, eta hori, uste dut, hori, Silvana gugunek esaten zegoen, hori, ba, dena, lio asiak, nola, oin zin zan dut? Ez esamoziak. Asiak, alegia. Horia. Bueno, asiak, eotuta. Esta. Asiak, eta, bueno, asi esa parte, ze janbidabe bai, zerealak. Eta kulturalki, zereal moduan ezagutzen dugun arren, harto beltzak ez dauka hartuakin zer ikusirik, ez? Zuk aur, harto beltza erabili biozu. Hai. Hemen txe. Garbituta. Ez da beltza kolorekoa, be? Da, dena gezurren zereala da. Bai, ez. Ez da hartoa, ez da beltza. Ez da, ezer. Hemen hartoari, holan, harto txurixai, guk ezagutzen dugun, harto horixai, deitzen jako, izen zientifikoa, da, zea maiz. Hartu beltza. Hau da, Euskal Rock taldea bezalakoa.
Eta harto beltzana da Fagopyrum esculetum. Mm-hmm. Beraz, bueno, ba, ez dauke inungo zer ikusirik. Zigorrek, igual, alako rock talde bat, asmatu, osetak, rock talde bat aukiko basauen, nola jarriko zatzen zuk izan? Zigorrek ez dakit, zigorrek jarriko zion agian gora guta gutarrak, ero... Ez dut daukat izena hemen. Bai, talde bat entzat, nola? Gaduz morua. Hala, bakaiauaren izen zientifikoa. Bai, eta zer. Gaduz morua, ez dakit, dolan. Ja, zea baina... maiz dauen bezala, ba, zuk gaduz morua. Ja, baina hori identifikatuko zen, zuk, claro, zuk bakaiauan ibilbidea zen duen ezagutu, ez? Palentzian zegoen bakaiauan ibilbidea horren inguruan hori zen duen ezagutu, ez? Horrelako musika, teknoa eta diskotekatako inezkero, ba, baduka zentzua, eh? Gaduz morua, oso. Baina, bezala ez. Oso, imagina, ondo, baina nik entzuten duen musika, ero, ingo nukenakin, bueno, baina zuk asko ez dut oso musika euskalduna. Da, bakaiau ba. Zela da, zeu oso guria. Ja, baina bakaiau musika... Bueno, gaduz morua, gaiestai. Ba, bakaiau musika, ez? Bizena politxa da, engantzatzen da, hau. Bale. Bai, onartzen du, maskota moduan, da... Ono. Eta, bueno, ba, harto beltza oso tipikoa da Asia partian, geixau, eta ekoizten da hemen txe urbilau, Errusian, Ukranian, Txinan eta Polonian. Baina, bueno, gerran ondorioz, ba, Errusiako eta Ukraniako ekoizpena ba, pia bajaitxi da, eta horrek ez dauz, hain eskuragarri, ontxe gaur egun. Beraz, hori bebe, da gauza, aldioaziekin gertatzen den bezala, belardendetan oso ohikoa dela, eta gero supermerkatutan dute, geroz eta gehiago, ez, aurkitzen da. Dauka, nik gustatzen gehiago, ba, daukan usaina, holan zereal usaina, eta holan txigortzen dozunean. Bai. Hau, labera doa, hori, 200 gradutara, aizearekin, gutxi gora era, ordu erdi, 25 minutuan egin dagoen goda. Eta hain zuk esan duzun usai hori, hori ingo du. Ni beti esatu dut, zereal haue, bai, kinoa eta olakoak garbitzea gustatzen zait, eta gero, hemen pixkat txigortzea, eta botatzen du, bai, intxaur usai, erolako, bauka. Bai, bauka, bai, kinoarekin eko, bai, antzeko da. Vale. Bai, eta hau, erabiltzen dau jendia bai, bueno, ez dauka glutenik, ez? Orduan, ba, glutenik hartu ezin dauen jendiak itxen dauenekin, ogixak. Eta ogixak ez dituzte itxen gainera harto beltz irinakin. Itxen dana da, harto beltza beratu, eta, ba, bueno, puztu itxen da. Orduan, hori gero itxen da, birrindu da, horrelako pasta batekin, bai. Horrekin itxen da ogixa. Eta gero botatzen diote hori, ez? Fisiliuma. Fisiliuma bota batzen. Hori da, ba, apurtxo bat azteko edo, ba, legamixan funtzioa aiteko, bestela geratuko zen, ba, bueno. Esan ese behaltzatuko. Bloke bat. Bai. Osa, da, nik egin da dukatetxean, eta geratzen da, oso... Oso trinkoa. Buruan egoten badizute horrekin, minaiteko modukoa. Orduan ez da... Adreiua da. Bai, enuke hobeto esango nik. Eta, bueno, gaur guk bazkaltzeko ingo dugu, baina egisa da afaltzeko ez dala gomendatzen, ze da energia handiko elikagai bat, orduan, bueno, ba, gaba partien izan lehik apurtxe bat, astuna. Bai. Beraz, gomendatzen da gisau, bazkaltzeko, afaltzeko baino. Betu. Krepeak egiteko ederki eratzen da, bai, hor, Frantzia dien eta horrekin itxetuz. Bertainakin, bere irinakin egiten da, azkenean, eta, bueno, hor, glutenik ez dauka. Orduan, bueno, zeliako endako ere nik uste tintezgarri den zerbait. Mm-hmm. Bueno, zua, eta hemen esan dako, inungo oli hori gabe, pixka txigortu ingo dugu, eta gero, bere, bueno, berdin zaitzen bat ur botatzen didan, azkenean, nina eduan da, 20 minutuan egozite egote. Orduan, botaldi egu pila bat, ero bestela, bi bere, pix, bere volumena dobli, ero pixkat gehiago botatzearekin, nahikoa. Hori, bueno, referentzia moduan, arrazoa izango asan moduan, ez? Bai. Ordan hemen txigortuko du pixkat, eta gero, hor ur berua daukat eta botako jo. Beste, errezeta bat olan irazten baduzue paketia da, errezeta aprobatzen baduzue da, gero esaten duzue, jo. Zetan gehiago erabilikot, ez? Ogixa ez togura ikia, ze ogixa betikoa guztago itxen jat. Nik ikusi izan dut, hau, bai. Egosi, aputxe bat egosi, ez da... Osa, egosketa erdi bat emon. Bai. Eta gero laban jarri ba fruitu lehorrekin, eta gero ba, txulio hasiak bebe alditzugu jarri, bai. Eta horako granola batein. Honekin hartu beltzakin, eta kurruxkari gelditzen da, eta emote dutzen zaporia benetan goxua da. Bai, txorien egin ditugu hamburguesak, egin ditugu, bueno, guarnizio, nik paella bat indaukat be, bai. Ha, bai, honekin? Boi. Bueno, Valentziako esela jarri. A ber, paella, bat, bale, parkatu. Hartu beltza guarnizioarekin. Untxiarekin eta hori. A ber, guk hemen, egiesan... Paella erara. Hori da, hori da. Harto beltza paella erara indugu, harto beltzarekin, hartatxikiarekin, zekaleekin, zekin, garagarrarekin. Ba, eskenean, bueno, ba, niz, ez dut esango, familia erreinekoa, baina erabilpena ia berdina izan dan zerbait. Bueno, hemen,
usaia, ja, bueno, ba, zoragarria eta esandakoa. Oin, ur beroarekin. Guzti, gatza botako diogu. Eta honek ere, ba, gutxi gora bera, 21 minutu behar ditu. Eta hori izango da, gure, bueno, ingo ditugun, bola hauen oinarri, erazen dezagun. Egin dezakezu honekin, guk ingo dugun berdina, barazkiak ba, labean sartu, eta gero, arroza sobratu zaizuela, ba, horrekin astu, eta berdina, eh? Ordan, erokinoa, ero nahi dauzuen, zerealakin. Osondo. Eta gaur, da, astelen veganoen saioa, baina gabe bai, ba, gabiz gauza osasuntxuei buruz berbaiten. Hasi gara lio hasiekin, gero harto beltzakin, eta ontxe... Bota. Zer, abiliko zu gehiago, kuanta hau? Txitsirio irina. Eta txitsirio irina da oso... Bueno, da, txitsirioak birrinduta. Osa, ez dauka gauza hundirik, bez? Baizera! Ez esan, gezorri, dilista gartzen dituzte eta birrindu iten dute da txitsiri. Baina, gure, esan beste irin mota batekin ez da hori gertatzen, ze lehengo gunean adibidez, ostiralian koko irina buruz ingaben berba, eta hori ez da koko bat birrinduta. Baina, koko aragia izango da. Bueno, da, baina da lehortuta, da, bueno, bueno, prozesu bai, lehorti bat. Bai, da, eh? Irina bai, itzeko lehortu inbarko da, ez? Gurotena esan da, bai, zuk bai? Etxian dituzu txitsirioak, bai? Eta ukitzen badazu horako robot potente bat, bai? Robotian sartu eta einzeikela irin hori, eze be, ba, minutu baten. Zu guztuzu? Ez, nik ustot ez, nik egin jo. Egin jo duzu, irina? Bai, bai, irina. Irina, eh? Bai, bai, itxen da, eh? Itxen bai, da. Bai, bai, robota potentia izan bida, bat, bai, zu bai. Ze margatako hori jatetxietan eta izaten dituzten horrek bai. Robotak. Bai, eta horrekin itxen da. Ah, nik esan, oza, ez da behar harria ehotzeko? Oza... Ez da behar harria ehotzeko, gero... Abitu, hori enekin, patre. Hor egongo dan sarata be... Kabasera, fai, kan, vale, vale. Hori ez da holan gabeko amarter dixetan egin bidez, ez da bizilagunek igual, izango da bidez. Ez da gizze demontre da bizen horreitxe, baina ez dut zitatia joko, por si acaso. Eta bai, ba, etxean itxeko aukeria badago eta beste gauza batzukin ba, ez da gertatzen, ez? Ba, beste... Bai, egotu inbardala, ez? Arri artean, azkenean, ez? Nahi duzen, hartua eta egotu... Egotu ezean, baina ez, nekin nik bello egin alzani bello. Horrik hasi duzer beharria. Eta... Probatu bat etxean. Bitu, probau etxean. Gainera, irin hau lekale batetik etorten danez, ba, proteina ugari dauzka, orduan kirolarientzako eta oso aproposa da. Eta, bueno, azkenean, osasuntxua, erabilera pila bat ditxu, guk ezagutzen dugunak, bueno, irin normal batekin ingo zinun berdina, ba, azkenean, arrautzetik eta irinetik pasatzen dozunean, aldozu. Txitsiro irina erabili, aldo zube bai, bazakit, ba, saltza baldo ditzeko erabili, edo, baina, aproposak dienentzako, ez, ba, holako krep soka bat, adibidez, eitxia, eta holako krep frantzesa bat, erabiltzen dara, ba, bueno, txitsiro irina eta ura, tempuretan bebai, oso aproposa da, falafelak eta eitzeko bebai, holan, falafelak honek txitsirio bolak dienak, horre bebai, ba, irinetik pasaleik, baina, bueno, ba, txitsirio irinetik pasatzen bozu asko zu hobeto. Eta txitsirio irina, dana da, ez da zapore bat neutrua, ez? Badauka zaporia. Badauka zaporia, ez zuka dibes, erabiltzen badituzu, ez da, txitsirio irinak, ez da, imaginau, oi asko papar batzuk itxeko, edo antxo batzuk itxeko, irinetik erdela rautzatik pasata, emango zion, emango zion zaporia. Da, igerriko zu segitxuan, ez dala, ba... Betiko irina. Oso ohikoa da, txitsirio irina erabiltzea arrautzaren ordezko moduan, ez? Urarekin nazita, patata tortilla tintezakezue, holako, bueno, patata tortilla, bai, patata tortilla bat, deituko dugu, azkenean egiten da, eta, ba, testuran eta itxuran oso antzekoa da, baina zaporean nabaritzen da, daukala zerbait ezberdina, eta goxua eratzen da, nik gomendatzen dizue probatzea, eta horra azkenean, guk, bueno, kuadrian dauzkagu, ja ekain ez da, baina ekain lurren gelakoa goin bosturte dauzka, ekain izan da arrautzai alergia zion umetan, da ziren, bai, behar izaten genuen beti kontutan izan, oin ja arrautza jaten du. Eta hori, pasau itxen da alergia pasau hori, da? Hori, bai, eta pixkanaka hauei, ustez, pertsonen euneko biak, bakarrik izaterien euneko bia dela arrautzari zeliakoa, eta askoi, bueno, nik umei eta pixkanaka hauei, behintzat, oianekin ari dira, Mikelen da semearekin, eta pixkanaka, sartzen ari dira arrautza, pixkanaka, eta gorputzak onartzen duen einean, gerotak gehiago, eta ekainek gaur egun ja arrautza normal, baina oianek bi urte ditu, eta oianek arrautzaik oniokan ezin dau, eta, bueno, bai, biltzen gara. Bai, holako, ba, esperimentu egiten berekin, da, beti, baina, ikusgarria, honek umeak, nahiz eta bi urte eukita zehazkarrik ikasten duten, zer ezin duten, da, zer janal duten, eh?
Eta hor, arrautzari zeliako esan, alergikoa nahi nuen esan, eh? Alergia izateana, baina, bueno. Haimeste, alergia, haimeste gauza ukibidi gaur egun kontuan. Azken behitxu, aman komunian badaukie txitsiri irinak. Eta lehen zuka aipatutako lioak, badaukie zehose komun, aman komunian. Zein? Omega irua daukatela. Eta, txitsiri irina baita, eh? Bai, txitsiriak, azkenean lekaliek eta aukitzen dabe, beraz, bai, irinak bebai badauka. Eta, die, ba, gantz batzuk gure gorputzak biaditxula, ez, ba, bueno, bizitzeko edo osasunerako. Eta gainera, kanpotik hartu ditugula, bai edo bai, segure gorputzak ez dauka gaitasuna horrek sortzeko. Aha. Orduan, omega irua oso modan jarri zan, bai, zuzegatik? Zerik? Ba, oindala, aspaldi, oindala, urte pila bat, aztertu zituztelako inuit talde bat. Bai. Eta horrek zaukien, ba, osasuna, bueno, ba, oso oso ona. Bai. Eta ikusmena, da hori, eta garapen dana zaukien oso oso ondo. Eta orduan, azizien aztertzen segatxik zan, eta helduzin konklusiora, ba, omega iru pila bat hartzen sabiarako zala. Ah, bere indietan, asko bai. Zaten. Ah. Eta orduan, bueno, gero horrei, bueno, marketing pila bat sartu jakon, omega irua bihurtu zan oso ospetsua da iragarkixetan, eta hasi ginen ikusten, ez? Azkenean, bari, jogurre bat ez dakit, publizitzen zaren telebistan, da, eta omega irua dauka da, esne horrek, da, omega irua da. Gaur egun proteina dan bezala, ba, basan garai bat, dana omega irua zaukala. Nik? Gero, konklusio horretara, heldu da gero, konturatu ziren, ba, inuitek zaukiela horako mutazio genetiko bat, nun, ba, euren ingurunean bizitzeko, ba, ba, bueno, prestauta zauzen, eta horre bebai, itxen sotziela, ba, ba, bueno, bere osasunai eragin, etzala bakarrik omega irua, baina ordurako, ja, omega irua zauen mundu osoan edatu da, eta oso famatua zen. Hortik tiraka, eta antzerako zerbait, hor badago, Iparraldeko herria herrialde bat, bai? Zeinek izokin asko ekoizten dituen, eta herrialde horretako diru handi bat, bueno, ba, munduan izokina ze osasuntsua den zabaltzera bueno, ba, bideratu zutela, eta gaur egun zenbat izokin jaten da, gaur egun mundu guztian zehar, eta izokina berez bai oso osasuntsua da. Beste bat da, bueno, ba, ze izokin mota ero jaten ari garen, ez beti esaten duguna. Horre, izokinan, izango basan paketetan beste moduen osagaia ekarriko bazituen, ba, esan, agertuko basan nola elikatzen dituzten, nola bizi diren izokin hoie, ba, bueno, agian, baina, ez da hain osasuntzu, ez? Ez da Alaskako izokin basatia. Ez, alegia, ez, hori, gutxera hori. Ba, horti gantza, ba, herrialde horrek dirupila bat inbertitu zuela, ba, ba, munduan zehar zabaltzen, ze hona den izokina, eta izokina jan behar dugula, eta izokina gora, eta izokina bera. Eta gaur egun horrek irauten dago. Omega irua badana ona da osasun kardiobaskularrantzat, hori ezinbestekoa da, eta honako elikagaiek asko dute omega irua. Lioa eta txia ziek, lehen esan duguna, ba, esaten da 100 gramoko pila bat dituztela honek gantzak, baina gero esan dakua zenbat jaten ditugu benetan, ez? Zenbat gramo txia jaten dozu basuk horako jogurtxo baten adibidez, imaginau eguneko ba. Ez hainbeste. Orduan, asko daukienak, holan, egunerokotasunean aldosunak jan, bai? Izaten die, soja, kakauete kremak, bebai, pila badauka, bueno, fruitu lehorrek, intxaurrak eta oso, no? Bai, oliba olioak, bai? Aguakatiak, eta gero, holan, beti erlazionatzen dago omega irua gantzakin, eta batezbe jatorri animaleko gantzekin. Baina, oindala gutxi bebai, esan daue, osto berdiak, bai? Omega iru pila badaukiela. Beraz, hola, nostu berriak eta proteina vegetal aldera joan da, ba, ondo bebai etorten den gauza gara. Baina, bueno, lehen esan duguna, azkenean behar handirik eskaitezen erotu, bai, omega irua ona da, baina dena moduan, dena neurrian hartu behar dugula, eta gaur egun elikaduran eguztut denetik jaten dugula, eta ez daukagula inungo gabezitik, ez? Bagarai batean, ez da, gure gurasuek eta ez, 50. hamarkadan da hor gozea eta ezagutu zutenak, eta ba, nutrizionalki agian gabeziek eta ezagutu zituztenak, ba horre bai, ez, beti oitura beti hartuta dagoenean jan, eta ez da izer. Gaur egun, beti daukagu, jaten du, bueno, nahi beste. Azalorea lehen sartu diot hemen labana, eta ja, biguna dau, hau, gero, lagungarri moduan aldamenean jungo dana, agian, honi olio erre bat, hartu olio erre bat, bota aldiogo, baratxuri batzuekin. Gero hemen, baratxuria eta kipula erregozten jarri ditut, eta hemen, jungo da, perretxikoak. Hau izango da, azkenien, gure perretxiko saltza, maia kasu honetan, pixat, zandakoa, ikutu, berezi emango dugu,
koko edari vegetalarekin bustiko dudalako. Eta hemen, harto beltza egosten, eta ja, behin egosita duenean, eta barazkiak, falta zaizkia, 10 minutu. Egin da izango dala, bueno, ba, atu, eta lako gopor batean batuko ditugu, honekin, txitsiri irinakin, gero, lio aziekin, piperraz pizko batekin, eta kumuin nabarekin. Hau da, nik aukeratu ditudan, espeziak. Beti esaten duguna, eskuragarria dituzuena, gero gustoko dituzuena erabiltzazu. Ez erotu, telebistako zi, txikillak esan dolako ez dakit zer, hau erabili behar dira. Ez. Lengo gunean erabili genitxun, ba, kurri holan espezia bebai, ondo etorriko jako nonei, edo bestelakoa. Nahi duguna. Bueno, ba, ez errez, guz dezagun hau pixkat erregozten, hau erregozita daunean, dagoeneko gure harto beltza ere egozita izango dugu, labeko barazkiak ere inda egongo dira, eta ero izango da, bueno, ba, hau dana nazi, bolak iten jungola, frigitzen, eta, bueno, dana aurkezten. Bueno, mitxe, bueltan, barazkiak labean erreta, hemen, gure hartaz, hartabeltza egozita, eta honi, bota dio koko esnea, eta birrindu dut, eta pretxiko saltza ere inda. Salteat inditut azkenean. Beste itxura hau bat eurla. Ikustu, zetolan piper beltza purtsu batekin, eh? Bai, egosita baino, hobetu da dute. Bai. Eta hori izango dau, bueno, niri truko hau erakutsi zian, Gorka Gerino, gurekin egon zan, zukaldari makrobiotikoa, bera esatzen zuen, zereal guztiak, egiten ditugun aragi bolak, hamburgesak erolan, barazkikin egiten baitugu, eta zerealen batekin, hau nahiz eta huez izan zereala, beti apurtu in behar dira. Komeni da, ondo apurtzea. Orduan... Hobetu itxasteko, ez? Azkenean, ba... Eta bere nutriente guztiak eta hobeto hartze. Orduan, hau, hemen, eta oin, utzi dut pixate beltzen, eh? Eskua sartu behar ditut, ze bestela errekatz. Bihar eskua. Bai, bai, bai. Orduan, hemen, ondo nazi, eta esan dakoan, ni botako diot, kasu honetan, biko jarakada gutxiora da txitsiri irina. Eta hori badau birrintzeko aukeria be, bai, holan, ese guztiz birrintzeko. Baina rugutia... Gure bat eitzeko, baina, tak, holan, golpetxo bat emon, ez? Bueno. Aukeran eskuekin hobeto. Ez dela, bai, geratu alzaigu oso birrinduta, eta nien bai nahi duten menpiskat atalak eta ekustia, eta bai, eta zenario zatitxoak eta ekustia. Kuminoa, piperrautza, eta bine zantako eskuak ondo garbi ditugula, ba hemen. Hau, kanbora. Eta bolaken. Ez. Hau, ordu erdi, honen nik oskaioan jun, berda, pateriztu, honen? Abai. Bai. Oene. Honek oin, hemen lioak beren lan egin behar digu, eta gero hobeto itxasteko, honek ordu erdi, nik esan dut dago, espeldu dala esan dut, gora etorri naiz. Erretzen sabiz, ba, igual utzi alde batera da hori ikusten dut izkinen balko txula batean ja. Ba, honek, a ber, honek di azkenean hau, esan dakoa, oskaioan sartu, eta gero, lortzen duguna da, hemengo, ore hau, irineti pasa, Ia, lana, ekarri dozu dira dena, egin txetik? Egin frigitzea, bai, eskua garbitu eta frigitzen gongo naiz. Hori bai dala. A ber, ales hor dago urduri, hauek daztatu nahian, bola hauek daztatu nahian, orduan, bueno, ba, plazerra eman nahi diot, lehen bai lehen da. Frigitzen hasi gongo naiz. Bai oso, ba. Hau bai dala, etxeko lanak ondo itxia, eta hori ondo dakixe zangotzako... Bueno, biztanliek. Ze ba? Ze oinarte egin daue erosketak eta itxeko, joeten zen, Iruñara. Bai. Zangotzako merindadiak dauka, ba, bueno, Nafarroako ia laurdena, baina bakarri dira 22.000 biztanle. Eta da, lurralde oso zabala. Bai. Eta, ba, bertan ekoizle pila bat dauz. Orduan egin die bildu, elkarte bat sortu daue, deitzen dana, jakiak euntzen elkartea, eta bertan, ba, gainera, bueno, ba, urrundu die, ez, ba, Olan, eredu industrialen datik eta bildu die ekoizle txikixak, eta daue elkarte hau, ba, azkenean saltzeko kilometro zeroko produktuak, ba, hango biztan diei. Orduan, elkarte moduan, eta bueno, finantzatutako gainera programa bat, orduan, banatze hori, ez dutza ez ebes kostatzen olan dendei eta ekoizliei. Bale. Ondiokan, ez da ekonomikoki guztiz errentagarrixa, baina, bueno, gutxinaka, ba, da bizolan, ba, jende gehi xau lortzen, Eta ekoizle gehiago sartzen badia holan elkarte honen barruan, ba, lortuko daue jasangarria izateko bai ekonomikoki. Beraz, ez dakit bai, bai, lan politxa da eta gertuko janaria kontsumitzea, gainera, eske ez dauka zentzurik, ez? Zuba, hori peti esaten duguna. Ba, eskualde horretan zauz, da hiriburura joatia erosketa batzuk itxen gainera, holako supermerkatu batera, aukitxa hor,
etxeketik hurbil ondoko auzoan edo ondoko herrian ba produktu oso oso onak. Baina hori beti esaten dugun hemen, ez? Euskal Herriko ber, lehen zeman lehen gai kanpora juten dira, da gu hemen gaude gero, ba, konsumitzen, ez dakit dungo alemaniko sukuak, ez dakit zainzuriak perukoak, bai, eta bertan... laranjak. Bai, eta, bertan eta, izan da guk esaten dena. Ba, hori askotan aipatu izan duguna, ez? Zer da osasungarria, ba, hemengo ekologikoa, nahiz eta produktuak ez izan ekologikoa dena erabilitakoa, baina hemen ekoitzi dana, ero ez dakit, Mexikotik ekarri duten aguakate ekologiko bat, zein erabili duten hortako, ba, bueno, ez, dana ongarriak ero, dana ekologikoan hori, baina handiko nahi kartze hori, azkenean zentzu askorik ez dauka. Momentuz, bueno, bai. Esan, botar, trai. Momentuz, 26 ekoizle dauzela, eta bueno, ba, handaukela, barazkixak, orixuak, ardauak, eta bueno, ba, elikagai pila bat, beraz, anima zaitxese be, naiz eta zangotzakoak ez izan, ba, bueno, ba, euren proiektua ezagutzera. Bai, eta zuen inguruan, beste bat horrelakoa, zabaltzera, zeratik ez? Hori da. Bueno, Patri, plater bat behar dut, sakona. Sakona? Bai, sakona erabiliko, kasu honetan. Eta hauek, olako? Bueno, balio dit. Baina horre azalore ondo ikusiko da. Bueno, ba, gure bolak atarako ditugu, eta esan dakoa, aukera badago, nahi izan ezkero, ba, saltzan sartu, gure txampi, ero pertsiko saltza hortan sartu, eta gero horrekin zerbitzatzea, baina nik ingo ditu gana ez, pixkat, gainetik zikinduko ditut, eta garbi alderen godut, eta nahi izan ezkero, gero, olako katilu batean ero, jarrizkiozu aldamenean, saltza pixkat jenteak gehiago nahi izan ezkero. Gehiago izango zen, aragi bola baino gehiago, lan kroketak izango bazen moruan, guztitzeko eta kajateko. Bai. Orduan, hau, bitu. Zigo, temen atzean. Zondo, gero frikituko ditugu horrek ez. Ba, enoski, bota ez ditugu ingo. Txura hori aukieta. Eskua hierren ez da. Orduan, jarriko ditugu. Bat, bi... Hau zen badar razioa, garo. Zen bagara? Hau da, pixka pikotzen. Pikatzeko, Patri. Hau pixka pikatzeko. Hau da, razia eskusa bala. Hau lan pikoteorako. Aina, osasuntxua. Garbi, hor. Noizean, behin? Ba, izta. Honeria bebai, datorrena garbixa da, eh? Hori nahi du. Hor, astia holan hasiko, gero nola bukatuko dugun horia. Bueno, arguko horokorrean ikusten niko osasuntxu iten duela. Iten sartzen ditugu, este, ba, pixka tanetik, baina... Eta gero, txorien, ez tala holan zuk egunerokotasun itxen duzun azteko menua etxien jatekua. Guk itxen dugu, ba, bueno, ba, errezetak emon zuek ero etxien praktikatzeko. Eta gero, norberak, bere erara moldatzeko. Ba, hemen dauzkazue, gure albergina eta barazki bolak harta beltzarekin. Eta, bueno, pertsiko saltza. Hau, igual, hemen dikartuko, bo? Ez, hau, edira jateko, hombre, noski, horrek ez daukat esaltzari, pritu. Egin berria daude. Honi, gero, honi zenbetsatzen, legunean zuke izan dituen hamburguesak hauntz gaztarekin barruan. Bai. Tan gazta pusketa banauk edo esan, honi gazta, baina... Ez zan veganoa izan. Veganoa izan behar da, honeko. Eta lehen aipatzen egon gana, Patri. Txitsirio irina, nabaritu izena. Bai, nik gehiago etortzen gaz kuminoa nola saporia irabazten dutzena. Kuminoa, bai. Nik behitxu txitsirioina nagoen esango. Edo, berdin izango jaten. Igual, txitsirio irinera frigitzen basiñun, igual bai. Baina beste ez dut igaltzen. Nik atzotu. Bai. Osua. Bueno, agata oso goxua, eta ni oin beste restat vegano batekin etorreko naz. Bueno, asko esaten dago, aragi vegetala, edari vegetalak, bakitzu zein goten nikontxe? Sobrasa da veganoa. Igual arakinen bat ez dakit azarratuko da nerekin, baina, bueno, holan dauka izena, eta berez pate bat da, hau da, ba, humus bat ditzen duzun bezala, edo beste motatako ba, pate vegetal bat, baina kasu honetan, ba, azkenean, piper hautza daukanez, eta piper hautza asko erabiltzen danez, ba, holako estekiak itxeko, bai, izena hau jaso dau. Eta, bueno, kontok... Testura ere izango lan, biguntxuak. Ba, eta azkenean sobrasa da, ba, bada, igurtzekoa, eta, orduan, bueno, kontoko zuzera dengo. Bota. Almendrak ur berotan beratzen utziko ditugu, gero iragazi eta birrindu.
Urrengoan piper herriak, olixua, berakatza, piperautza eta tomatia gehitzuko berriz birrindu eta hogei txigorki batzukin zerbitatu. Beraz, utzi ditut hemen beratzen, ontsa ingo iragazi, baina lehen hau, ingo, ba, bueno, hogei txigorki zenekin joango dalako. Beraz, hemen txe, ingo putxo bat olixua bota, eta ez dakit, pateak eta olakuak, askoz bobeto saltzen diolako, hori txigorki batzukin, hori frijitu batzukin. Zaten dute, sobrasa dago oso ondo doala, baita patata egosiekin. Betu, bai. Eta zer, lagungarri moduan, pastarena. Zer irutzen. Abai. Zatik ez? Ez, nire dute zen? Ez, bai, ba, salto bat izango. A ber, bolognesan, a ber, ez da bolognesa bat, nire dute zen, baina, esta. Bueno, holan zerbait salteatuta, barazkin zaporeakin, agian hor ez daita, italiar bat azaratuko zait, eta bihar etorriko dira, lehen gota ba, Mallorkatik norbait, eta italiar batzuk guri ba, belarrenduko batzuk ematera, baina zegatik ez, aukera bat da, eta nik uste dut, goxua egon aldala, eta beste aukera bat aukateko. Abai. Gaur egon, belar dendetan, ikusi ditut nik, saltzen dituztela olako pateak eta egindakoa, baina zure laburpena bezain laburra eta erreza baldin badago itea, ba, beti esaten duguna, aukeran etxian norberak egitea, ez, osagaiak badira, eskuragarri ditugun osagaiak, eta ez dago beste munduko zer arraroa hemen, ez duzu garri, ez? Ez dauka misterio handirik, be. Pasako jarakatxoak... Hori ezin da esan. A ber, Alberto beti esaten du, ezin dugula esan, ez dauka misteriorik, oso arrasa da, ez, badauka bere misterioa... Eta, Alberto, ba, egituz esaten dauen. Zer zentan baita. Ditu, koiara honek baino, nahi xau ditut, honek. Horrek, Bai, ama bosgarren mendekoak. Bai, horrek aurkitu zituzten, horko Hondarribin, portuan badago olako jauregi bat, eta han aurkitu hemen zituzten, eta bueno, horrein dugu, dirutza beraiegatik. Eta hemen dauzkau txorienen. Bai, oin txorienen dauzko. Guk txorienen, oberenetatik, oberena. Hori da. Ointxe, bueno, almentak birrinduta, aukitzen badugu robota potentia hua bebai, azkenian badakizue fruitule horrek eta gantz pila badaukiela, orduan, ba, bere olixua ataratzen bada, olako krema bat bihurtzen da. Kakauete krema eta ba, izaten da moduan, horrekin berdinekin. Eta aukitzen baditxugu beratzen, ba, denbora luzez, ba, geixau eta hobeto berrinduko jaku. Honei, gehitxuko tzau, berakatza, hemen txebe, tomate lehorra, eta bere olixo, apurtxo bat, piper erre batzu be bai, holan pikio piperra dionek. Oso ondo. Eta ingo be, piper hautza. Osoa, kasu honetan. Osoa, bai. Bueno, mina be bai, nahi bada zuen, baina normalian sobrasa da ez da... Pikantia ez da izaten, pikantia izaten. Az. Eta gero gehitxuko tzau, 30 ml, holan. Biko ya dakala, alegia. Edo iru. Orduan, 45 aldera gehiago gerturatzen dari gara, biteli. Bueno, gero geixa hobi badau eta ba bueno, jarraituko. Bai. Gure ogitxuak, bueno, ondiokan. Bada bisortze eta ingo. Gure ba, oin esan duzun hori birrintzean eta duela pasa oingo asteburuan ez. Aurreko asteburuan izan ziren duela bi asteburia. Traina matinako gure osoko jaiak. Bai. Eta hor, bueno, ba urtero tokatzen zait. 80 umentzako ero, ba, gerturatzen dien guztientzako lako, ez da show cookingen, zazkanean beraie jartzen ditu janaria eta egiten da hori, eta egin genituen, egin nuen horrelako, zuke bene izen duen sandwich hori, kakauete krema gehi marrubiak. Abai. Ba, egin genuen hori sushi eran, baina kakauete krema nik egin nuen. Eta ia da eskerra, ba, txean roboto hona daukala, zebestela, hasieran, ba, birrindu iten da, are moduan geratzen da, gero pixanaka, jeisten paretetatik berriro birrindu, jeitsi, eta azkenean bere olioa ataratzen du, eta inoen, ba, nik inoen nire krema. Betu. Eta iesan, bueno, arrakasta handia izan zuen, ingen ituen arrautza bete batzu behai, niko emanien ume bako izai arrautza egosi bat, ima zuten zuritu, gero hartu, ima zuten betegarri ezberdinak jarri nizkien, han zegoen txakka makiltxoak, egaluzia, barazki ezberdinak, eta ero maionezarekin, ero bexamelakin, eta piperrak bete, arrotzak bete, eta, bueno, ba, burrukan ibili nintzen, nik ere kakauete krema nik egiteko, ze, esaten duen, saltzen dute, merkia saltzen dute, eta ona ere badago, baina, bueno, aukeran etxian egin aldi izan da, gueto, ba, bai. Kakauete atzukeruz eta listo. Ba, segatik ez, atako ez da zuia, bueno, hau, egin ja dau. Osta, ez dauka, berriz esan minauen, ez dauka la miseria ondik, baina badauka. Bere puntua aurkitzea, bai, badauka. Eta eskua behon aukibi daulan, ondo birrintzeko, eta... Eta hogian txigorki puntua ere berea izateko. Hori da, bere puntuan, hemen ikusten dozue, ondo indogula. Olixotan, kurruzkari dagoela,
Bai. Eta ontsasiko gara ba, bezabe igurtzen, ontsa astelen veganoak espasi izango, handik hau probatu dut, azkenean piper herria dauka, tomatetxua eta honek bixi punto bat olan antxoa batekin, be. Sozan kalterik esotzan eingo, eh? Es, es. Baina bueno, aukera da badauskazu. Ero, baito, ni oin hasi naiz esan izun bakarun bote bat erosi duala, eta hasi naiz erabiltzen, eta egia da, ostra, badauka erromatarrek zerbait bazekiten, eta garuma, ba, azkenean, bueno, garuma lortzen da, bakizu da, antxoak gatzetan ontzen jartzen dituzte, eta, bueno, berez, nasketa da, antxoaren tripak eta horrekin egiten dana, olako hartzidura bada, eta hortik atatzen den likidoa da, ez? Ba, bueno, beraiek erabiltzen zuten hori, ontzeko, platerei zaporea altzatzeko eta hori, da nik erosi dut, eta oin hasi naiz, erabiltzen, eta honi ere, ba, olako kalterik, ez? Ze erabilitut, bai, arrai errezetetan, aragi errezetetan, edo zeinetan, eta maten jende gatz, eta olako zapore potuntea, bai, egin behar dizut olako kapretze entzalada berezi bat, no? Berritua. Osara, lehenengo etxian, probak eitzen, eta gero ondo atara jatzunen txorien eratu. Zein, etxian danei bota diot, denei, baina denei da, kafes nire izan ezik, beste danai bota diot, eta holan, ba, zaporeak eta legunen ingen duen, ostiralean ingen duen zurrukutuna. Bai. Ba, zurrukutuna bota nion gaur egun pixka bat, eta... Igertzen zan, eh? Zena! Ez ez, eta holako froga gehien nahi nez, eta bueno, likarriko izu etxe horien ez, hemen Euskal Herriko kontzerberatan da saltzen dute, aukera egoten da, orduan, bueno, karriko du. Oso ondo. Ba, bitxo, hemen txera aukau, hemen, egisa da, holan ikusten bozu, itxura koloria eta testuria badaukala. Bai, sobrasalat ematen du. Sobrasalat ematen du. Gero ja saporean, ba, aldatzen da, baina bai, ez, begibistan, bitxu. Hau da gure, sobrasada veganoa. A ber. Yeah. Nik esango dizut, a ber, baleko dan, edo ez. Usaia, pikillo dator, pixar, no? Zaporean bai. Bai. Bekio. Baina badauka, piperautzan puntua, tomatiana, fruitu lehorrena, gorputza, oso goxua dau. Gure hartian. Nien eiz oso sobrazada salia. Nostan, ez? Hau gehiago gustatzen zait. Dizu, baselako ondo bukatzen dugu. Hau gehiago gustatzen zait gara, benetan esan dizut, sobraza daño. Ditu, eta, ba. Bueno, ikasi dut. Albiste horrekin, piropo horrekin, ondo bukatzen dugu astelena. Eta bixar martitzen abe, ondo hasiko. Beraz, etorri zaitxo ze, guri bixitan. Gure, hemen izango gara, zuen zuen. Gure.